Zuek, Jon Gomez Garai, arratsaldeon. Arratsaldeon lagunok, bai horixe, hementxe jarraitzen dugu, Bilboko areatzan. Lehen, kioskoaren aldean aritu gara, Garaikurra ikusi zuen irabazleek, txapeldunek bihar hartuko dutena, eta orain ibai ertzean gaude, Arriagaren eta Bilboko udaletxaren artean, eta dagoeneko lagunok somatzen da, eta ez da gutxiagorako. Bi datu historiko eman behar dizkizuet. Bat, inoiz Bilbok hartu duen ekitaldirik haundiena izango da, bihar bertan biziko dena. Eta egin kontu, Loiuko aeroportuak ere gaur eta bihar artean 500 hegaldi inguru hartu behar ditu. Horrek esan nahi du, inoizko markarik handiena Loiuko aeroportuarentzat ere. Milaka eta milaka lagun espero dira, gehienak ingelesak, baina Tottenhamen, ametzolan egongo dela, eta Manchester Uniteden fan zone edo guneetatik, azken hau Etxebarria parkean egongoena, beste bat antolatu du UEFAk eta Bilbo Bizkaiak, kokatzen dena, aipatu bezala, Arriaga eta Bilboko udaletxaren artean. Eta gu erain zuzen ere, Bilboko areatza honetan gaude, zalentzako gune neutrala deitu dioten honetan. Eta dagoeneko arratsaldeko 7:30 oraindik emateko minutu batzuk falta direla, ikusten ari zarete, giro ederra dugu, 20 gradu inguru, eguraldi gozoa benetan, jende ikusten ari zarete, zuzenean ari gara, informazio puntura gerturatzen ari da, informazio eske, eta ikusten ari zarete, denentzako ekintzak daudela, denak batez ere UEFArekin eta futbolarekin lotutako ekintzak egiteko. Eta lehen aurreko konexioan, Xabi Maialen, konpromisoan jarri behar zaituztet, esan dizuet, ia zuek animatuko zeintezketen baloia errekara jaurtitzera, bai, ezta? Ez dakit egingo zenuketen, baina gu saiatuko gara, hilara luzea dago, etorri Xabi hemendik, ia usten diguten hemendik, ia barkatu, begira, jende batzuk ari dira dagoeneko xutea egiten, eta utziko du begira, hemen ikusten ari gara lagun bat, gaztetxo bat, eta, hortxe ibaira, hau gutxitan egin daiteke, baina UEFako finalak horretarako aukera emango digu. Alegia, normalean gure egunerokoan egin ezin duguna, egiteko aukera ematen digu. Hemen ikusten dena egin behar da barkatu, Bai, bakarrik ikusteana. Bai, zer egin behar da, hemendik jaurti? Eta gola sartu. Gola non, hemen porteria bi daude? Lehengo o bigarren porterian, hori gualtzaigu. Eta, begira, Bueno, ez dakit saiatuko gara, Xabi Maialen, ez dakit zuen nola moldatuko zinateketen, baina gozen ikustera, hau ensaiatu gabe dago, Parkatu, segundo bat, zuek hobeto, ziur, baina aleginduko gara, ikusten ari zarete laguno. Venga, hasi animatzen, gogoratu gaur, gaueko 10 arte, zalentzako gune neutral hau zabalik duzuela, eta biharrere goizeko 10-etatik arratsaldeko 6-etara, zabalik egongo dela, 11 ekintzarekin, euretariko bat, hause. Bueno, animatu, equipo, venga, animatu, hori. Biba zuek entzat, dena gu animatzen, atletik zaleak ere tarteko, igarri aitela non gauden, eta bagoaz, 3, 2, 1, hori Bueno, ez da gaizki. Bueno, eskerrik asko lagunok, Bilboko areatzatik, bagoaz, eskerrik asko eta badakizu. Bihar saio berezia izango dugula, eta areatza ere horren lekuko izango. Eskerrik asko eta laster arte lagunok. Opa, eskerrik asko, bai, iaia Gol Gomez Garai. Iaia, gutxi gatik, baino hortxe. Ondo, polita, gustatu zaigu ariketa. Eta orain